Iñaki Biainek bere irakurketa egingo dau. Aurrera Iñaki. Ikasleen euskararen ezagutza eta erabilera, zer dakigu, zer ronka ditugu, halako izenburua jarri genion mai honi, eta proposatu zidatenean parte hartzea, bai ez esan nun, pentsatuz, bai gai horien inguruan, hausnartu indeu, eta igual hausnarketa horiek konpartitzea interesgarri suertatu daiteke momentu honetan ikastetxetarako, edo ikastetxeak normalkuntza proiektu berritu behar dutela, idei batzuk ere baditugu, proposamen batzuk egin daitezke, azken urte hauetan atera diren ikerketatik badire zenbait datu jendearentzako interesgarri izan daitezkenak eta igual elkarrekin irakurtzeko modukoak, baina, gero, paperaren gainean aurrian jarri eta esan, zeu sarta izan zean, baietz esan, eta zer dezuzu gai honi buruz hitz egiteko, ez da? Azkenian, zure aurrean egongo dienak, gai honetan zuk beste denbora edo horietako batzuk gehiago, gainea egoeratik gertuago daude, gelan zuzenian, ikastetxean, irakasle eta ikaslekin lanian. Ez da gitu. Eta ja hitza emana nuez, ingo dudana da, lanbide honetan egindako ibilbidearen errepaso bat, eta ibilbide horretan ikusi eta ikasitakoak komentatu, konpartitu, eta proposatu jendeari nik ibilbide hori egiten dudan bitartian behaiek ere ibilbide beretsua egin dezaten eta ikus dezaten prozesu horretan zer ikusi, zer ikasi egin dugun eta momentu honetan, proiektuak berritzeko gauden momentu honetan zer ronkak aurre ikusten ditugun, ez? Nik nire ibilbidea egiteko 4 pauso hauek ikusi nituen, ez? Batetik, atzera begiratuta, egin degula, lortu egin degula, baina lortutakoa baino gehiago lortu nahi genuela. Bide horretan asko ikasi dugula, agian horretarako balio izan dit hitzaldi hau prestatzeak, asko ikasi dugula ikasleen gaitasunaz eta erabileraz, asko ikasi dugula hizkuntza normalizatzeko, ikastetxean hizkuntza normalizatzeko lanaz, eta zer egin dezaken ikastetxeak eta zer ezin duen egin, eta bestelako eragilek zer egin dezaketen asko sarriago ikusten dugula momentu honetan, eta normalizatzeko lanaren ikastetxearen kokapenaz ere asko ikasi dugula. Ikusi asko egin eta ikasi dugula, baina batez ere, hemendik aurrera ere asko egin dezakegula, baditugula aukera asko irekita, frente asko irekita, eta horietako askotan eragiteko moduan badugula, ikasleen gaitasunan eta erabileran aurrera egiteko, normalizazio lanean bai ikastetxean, bai ikastetxetik kanpo aurrera pausoak emateko, eta ikastetxeko normalizaziorako lana ikastetxean hobeto kokatzeko. Orduan, azkeneko pauso izango da, iake hortan gauden, orain zer, ez da? Esan dut, asko ikasi dugula, edo asko egin dugula, eta igual, printzipioz, esan dezakezu, ze optimista, ez da? Nik uste lortu egin dugula, asko, ikasle askok badu gutxieneko gaitasun maila, ikasle gehienek momentu honetan, duela 25 urte ez bezala, edo duela 30 urte ez bezala, eredu elebidunttzaileen aldeko autua egiten dute gurasoek ikasleak matrikulatzeko garaian, familiak eta gizarteak eskolarengan espektatiba altuak dituzte, eta gu geuk ere gero eta espektatiba altuagoak ditugu gure lanian. Baina gehiago nahi genuke. Nahi genuke, xede oso ambiziosoak ditugu, gure esplizito edo implizito lan egiten ari garenean, aia pentsatzen, lortu nahi ditugula ikasle euskaldun osoak eta eleanitzak, erabiltzaile aktiboak, edo euskaldun euskaltzaleak, zenbaiten terminologia erabilita, eta euskara estimatzen dutenak, berea bezala sentitzen dutenak. Eta hori gainera lortu nahi dugu ikasleria guztiarekin. Beraz, asko nahi dugu, ezta? Esan dut, ibilbidea ingo nuela, nik neuk salsa honetan irakaskuntza lanean duela 30 urte edo hasi nintzen, eta euskarazko eta euskararen irakaskuntzaren inguruan 28 urte izango ziren. Hasiera batean, eskola orientatzaile bezala hasi nintzen lehen hezkuntzan, erdarazko lerrotan, Nafarroan, harta oraindikan sare publikoan ikastetxe oso gutxitan zeuden D ereduak edo euskarazko ereduak irekita,
Eta gero aukera izan nuen, Iruñan zabaldu ziren D-ereduko lehenengo 2 institutuetan eskola orientatzaile bezala aritzea. Eta hor, pixkat biztu zitzaidan gai ezagutza eta erabileraren inguruko, gai hauen inguruko interesa, ezta? Eta hortan aztertzeko, pentsatzeko, erreflexionatzeko gogoa. Bueno, gero kontatuko dizu zer dela eta. Ezagutzan egin dugu, esaten dugu, ikasle gehienek gutxieneko gaitasun maila lortzen ari direla. Eta lehen Arratek erakutsi dituen datuak baliatuta, ikusi dezakegu B1 eta B2 maila helburu ez zirenean, ze hori ere kontutan hartu behar dugu, gero 2007ko dekretuak aipatu zituen erreferentzia bezala, baina ebaluazio hauek egin zirenean DBH-ko helburua etzan B2 maila lortzea, baina ikasleriaren erdila gutxi gora bera eta mintzamena kontutan hartuz lehen B-ereduaren ia eren batek eta D-ereduaren bi erenek lortzen zutela B-eredua. Beraz, gutxieneko gaitasun maila lortzen ari ziren. Eta lehen hezkuntzako datuetan antzeko. Eta ikasle gehienek maila hori lortzen ari ziren eskolan. Gutxi gora bera, etxetik euskalduna direnak gutxiago zirelako. Beraz, esan dezakegu, erdal giroan bizi direnak, etxean euskara ikasteko modua izan ez dutenak eta bere inguru hurbilean euskara ez dutenek eskolaren bitartez euskarazko gutxieneko gaitasun maila lortzen ari direla, eta etxean euskara dutenek gaitasun hori, etxetik dakarten gaitasun hori sendotu egin dutela eskolaren bidez. Erabilerari buruz hor zetorren kezka, ezta? Bai ikusi dezakeguna da, behintzat, erabilera hori probabilidade estadistiko edo erabilera isotropikoaren gainetik dela. Hau askotan erabiltzen den tablatxo da, ez da ikusi dezuen, baina hemen ikus dezakegu 4 pertsona elkartzen baldin badira, eta bik baldin badakite hizkuntza bat eta beste bik. Ezagutza maila 150 da. Eta askotan ezagutzan aurrerapen egiten dela eta erabileran ez horren besteko eta egiten dugunean ez dugu kontutan hartzen zein den erlazio estadistikoa. Eta hemen aztertzen baldin badugu 4 pertsona horiek ze probabilidadeak dituzten, hauek kombinazioak, variazioak edo permutazioak edo zer diren. Elkarren artean euskaraz aritzeko ikusten dugu ezagutza maila 150 baldin bada ere, bi euskaldun eta bi erdaldun edo bi tirolar eta bi pirolar, ateratzen diren 11 probabilidadetatik kombinazio bakar batean daukatela euskara ezagutzeko posibilidadea. Beraz, hor ezagutza eta erabileraen arteko lotura estadistikoki bada ere, askoz konplexua hau. Markatu ze, xaguari gabe nabil eta eta arruek hau erakutsi digu, erabilera uste genuena baino, edo nahiko genukena baino apalagoa baldin bada, beti ere gehienetan dela ikasleen lehenengo hizkuntzaren gainetikoa. Ikasleen eskola erabilera altua izan daiteke irakasleekiko, lehen hezkuntzako datua gutxi gora bera lehen hezkuntzan ikasleen 74ak erabiltzen du, irakaslekin gelan eta 74 gelaktik kanpo, eta DBH-en gutxixeago, baina maila altuan ere. Erabilera nahikoa izan daiteke ikaskideen artean gelan, eta ez horren bestekoa ikaskideen artean gelatik kanpo. Ikusten dezue, gaztelaniaren erabilera nagusia dela eskolatik kanpo, gero aztertuko dugu lasaiago hau. Baina esan bezala gehiago nahi dugu. Lehenengo pausua egin deguna, bigarren pausua ikasi egin deguna. Bueno, esan bezala ni hasi nintzen gai hontan duela 28 bat urte, orientatzaile bezala, Iruñeko 2 institutotan, eta, bueno, hortan, ni pentsatzen, ikasleak euskaraz ikasten ari dira, eta badakigu hori dela ikasleriari euskalduntzeko biderik egokiena, murgilketa eredua gerora ditu izan zana, eta esperientziak, hemengo esperientziak ala erakusten zuen, eta kanpotik eta irakurritako teoriak, hor 83an atera zen infantzia aprendizaje batian
zera murgilketaren inguruko zenbait artikulu teoriko eta zenbait ikerketen eta frogatzen zuten hori zela metodorik eraginkorrena. Baina hortan, horretan zuzenia lanean hasita, konturatzen ginen gauzak ez zirela espero de nahi genituen modukoak. Hor, niretzat klabe izan zen anekdota bat, egun batian, tutore bat etortzen da, izu, ez dakizu ez gertatu den klasien. Halako mutilak nezu gogoratzen nola zuen izena, haserretu inda, beha gorritikoa, eta hasi zaie kristonak eta bost botatzen, eta klasiko inork ez du ezer ulertu. Lehenengo txipa, baina gaitasun nahiko esal daukate. Konturatu gaitasun ez dela bat eta bakarra, gaitasunak daudela, egoera ezberdinetarako gaitasunak daudela. Eta gerta zitekela ikasle batzuk fisika edo filosofia ikasteko gaitasun nahikoa izatea, eta horietan jarduteko gaitasun nahikoa izatea, baina nalako batean Iruñerriko umeak eguneroko izkera, kaleko izkera, lagun arteko izkeran, ez ziren ondo moldatzen. Erabilerarekiko kezka ere sortze zan. Orduan, hor hasi ginen ikusten, ezagutza erabileraren arteko loturari askoz konplexuagoa dela. Erabilera fenomeno konplexu bat zala, eta gaitasuna ere fenomeno konplexu bat zala. Lehenengo apunteak, eta nik uste normalizazio planetan, lehenengo apuntetan hortikan joan zirela hemen ere zera asko, konturatzea erabilia izateko, eguneroko egoeretan erabilia izateko gaitasuna behar zela ez bakarrik gelarako, eta horrek eskatzen zuela erabilera egoerak antolatzea gelan ez ezik, gelatik kanpo ere. Ibilbide horretan asko ikasi dugu eta momentu honetan usteak bestelakoak ditugu. Ikusten dugu euskaraz egin ahal izateko ahal izan behar dela, nahi izan behar dela, edo bestela esan da, erabiltzaile aktibo izateko gaitasuna behar dela, gogoa, komilen artean behar dela, eta trebakuntza ere behar dela. Nolako erabilera? Boen jango naiz pixkat erabileraz eta ezagutzaz datu batzuk gehiago esaten. Esan bezala, arruek erakutsi diguna da, lehen hezkuntzako laugarren mailatik, DBH-ko bigarren mailara, ematen den gelabarneko erabileran, jauzi handi bat gertatzen dela, jetxiera handi bat. Nagusi da gelabarneko ikasleen erabileran nagusi da euskara, 60% LH-en, baina nagusi da gaztelania gelabarnean ere DBH-en, 60%. Erakutsi digu ere, nolako erabilera profilak egon daitezken gure eskoletan eta datu hauek igual merezi du tabla ikustea. Konturatzen baldin bazarete, euskaraz ari direnak bai gela barnean, bai gelazkanpo ikaskidekin eta irakasleekin, lehen hezkuntzan kolektiborik handiena dira, laurden bat iaia. Bigarren hezkuntzan ez dira gutxi, 16%tik gora. Baina bigarren hezkuntza kolektibo nagusia izango litzateke batez ere gaztelaniaz ari dana, hirugarren lerrokoa. Beraz, erabilera datuak jauzi handia dago lehen hezkuntzatik bigarren hezkuntzara, baina profil askotarikoak ere badira. Erakutsi digu ere arruek zenolako faktore eragilek ditugun edo, erabileran gehien erabiltzen duten faktoreak, eta hauek dira lehen hezkuntzan hizkuntza eredua, erabilera eskolaz kanpoko jarduera antolatuetan, eta ikasleen arteko hizkuntza erabilera. Eta gainera hitz egiteko erraztasun erlatiboa. Eta DBH-bin, erabilera eskolaz kanpoko jarduera antolatuetan, hizkuntza eredua, familiako hizkuntza giroak baino pixu gehiago eduki dezakela adintarte horretan ematen den aldaketa horretan. Eta erakusten diguna ere, irakasleekin bai, irakasleekin erabili egiten dutela, lehen ikusi dugutatua. Azalpena, gaztetxoek bat egiten dutela ingurune hurbilean nagusi den hizkuntza jokabideekin. Hori da, gertuko harreman saretan nola egin, haiek horretara egokitzen direla. Azkenean, hizkuntza jokabidea, jokabide soziala dela, eta ikaslek egiten dutena da, nolabait, heltzen doazen neurrian, gizarte jokaerekin bat egiteko joera erakusten dute. Zerk eragin dezake aldaketa hori? Bata izan daiteke
pertzepzioa, hizkuntzaren gizarte balioaren inguruan eraikitzen doazen pertzepzioa, nola zer ikusten duten kanpoan hizkuntzen erabilerari buruz, hori bere egiten duten, baina barne faktoreak ere egon daitezke. Batetik, beren gaitasunaz duten pertzepzioa eta hizkuntzarekin duten identifikazioa. Horrek kokatzen gaitu kontu baten gainean. Ikaslei euskara erakutsi bai, gaztelania ere erakutsi zaie eskolaren bitartez, edo badakite, bi hizkuntza dakizkite, baina baldakite haien gaitasun eleanitza nola kudeatu. Gaitasunari buruz, esan bezala, ikusi eta ikasi dugu, eta lehen aipatutako anekdotanekin argi ikusten zena, badakigu gaitasuna ez dela bakarra, gaitasuna dinamikoa dela, eta ideia hau importantea da, evoluzio bat badagoela hor, nolako gaitasuna duten gure ikasleek ere badakigu, eta ze faktoreak eragiten duten gure ikasleen hizkuntza gaitasuna. Hori ere arruek erakusten digu. Eta ikusten dugu faktore nagusiak Arrate jarritako diapositiban argi ikusten zen bezala, hizkuntza eredua izan zitekeen horietako bat, ikasleen lehenengo hizkuntza eta etxeko hizkuntza giroa ere faktore eragile importantea zela, eta herriko hizkuntza giroan hori da gertuko harreman sareen hizkuntza giroan. Baina, konturatu gea, gaitasuna eukitzeaz gain, ikasleek, nolabait, importante behar dutela, garatzen doazen gaitasunaren kontzientzia. Hori da, nor bere burua gai ikustea, aurreratzen ari direla ohartzea, eta aurreratzeko asmo horretan jarraitzea, hizkuntza autoestimo eta autokonfiantza. Eta horretaz gain, behar dutela, daukaten gaitasuna, ez da gaitasun ele bakarra, gaitasun eleanitza, eta gaitasun eleanitza ez da, gaitasun ele bakarren pilaketa ere hori ikasi egin dugu, eta gaitasun eleanitza hori kudeatzen ikasi egin behar dela. Hori da, askotariko egoeretan ari dira gure ikasleak, eta jakin egin behar dute, non, noiz, norekin, nola aritu daitezen, egoera hori kudeatzen. Konturatu gea, gaitasuna ez ezik gogoa ere behar dela. Eta gogo hau ere, edo euskuntza erabiltzeko motiboak eta batez ere hizkuntza minorizatua edo txiki bat erabiltzeko motiboak, nolabait motiboetan faktore askok eragiten dutela. Hizkuntza horrekiko bizitakoak eta sentitutako emozioak, hizkuntzarekiko identifikazio maila, zein den haien hizkuntza identitatea, hizkuntza horrek haien identitatearen barnean ze toki daukan, ze pertzepzioak usteak edo irudikapenak dituzten, eta konturatu gea uste mugatzaile ugari daudela hizkuntzarekiko gure gizartean. Erabilera egoera minorizatuetan kontzientzia eskatzen duela konturatu gea, hori da, erabiltzeko arrazoiak eta zentzuak ikustea, eta topatu ditzazkegun zailtasunak, korapiloak eta oztopoak gainditzeko gogoa izatea, nahi kontziente bat eskatzen duela, bai nahi personala, baina baita ere talde nahia, joera soziala bai da, eta erabaki kontziente bat. Beste modu batez esan da, minorizazio egoeretan, hizkuntza txikia erabiltzeak eskatzen du jokaera proaktibo bat. Eta jokaera proaktibo horiek ez dira berez ikasten. Ez daude gizartean oso zabalduta, jokaera proaktiboen ereduak ez ditugu nolabait modu naturalen ikasteko moduan, eta bestela ikasi beharko dira. Propio landu behar dira eta entrenatu behar dira. Eta nun landu daitezke jokaera proaktibo haiek, momentuz gure eskun egon daitezkena, gelan egin daitekena, edo beste zenbait gunetan horretan kolaboratu dezaten edo lagundu dezaten proposatu dezakeguna. Hori gaitasunaz eta erabileraz ikasi duguna. Esan bezala, gure lanaz ere asko ikasi dugu. Aspalditik bagenekien minorizazio egoeretan eskola konpentsazio lana egin behar duela, bidean ere nahiko aspaldi konturatu ginen eskola gauzak oso ondo eginda ere ez dela nahikoa, eskolaren lanak mugak dituela, denbora muga famatu horiek gogoratuko duzue, esna orduen zenbateko 15, 17, edo naiz gogoratzen zenbatzen duela ja 20 piko urte argitaratutako eskola hiztun bilagik liburuan, baina konturatu gea ere eskolaren ahala ere mugatua dela. Beste zenbait gizarte egoerek pisu gehiago daukatela, adin batetik aurrera bereziki. Beraz,
konturatu geha, eskolatik kanpoko zahareak eta jardungueneak lagungarri behar dutela izan. Beste modu batez esan da, aurre eta gazten ekosistema osoan eragin behar dugula. Hori da, ikastetxe barnean, familian eta auzoan. Eta eragile bakoitzak bere eginkizunak badituela. Eta hala ere, denok norabide berean eta modu koordinatuan lan egin behar dugula. Bueno, eskolako herrikoz giroaren eragina arruek oso argi erakutsi du. Faktore eragile nagusia DBH biko ikasleen ganda, erabilera orduz kanpoko jarduera antolatuetan. Beraz, aisialdo antolatua euskaraz momentu honetan faktore estrategikoa da. Erronka estrategikoa. Euskaraz eta denontzat. Zergatik proposatuko duelako euskaraz aritzeko jardun munduan esanguratsuak, hizkuntza integraziorako gunea, hizkuntza elkarbizitzan trebatzeko gunea, harreman sare euskalduna josten joateko aukera, eta askorentzako trebaleku bezala ere funtzionatuko duelako. Familian zer? Espektatiba altuak eta jarrera baikorrak. Eta bereziki familia euskaldunen kasuan, kezka ere azken 5 urteetan piztu izan da zenbait tokitan, ikaslei eskatzen zaion erabiltzaile aktibo hori euskaltzale horren eredu izatea. Lehen aipatu ditugun jokabide proaktibo horien eredu izatea. Ze konturatu geha hizkuntza transmititu egiten dela, baina hizkuntza erabiltzeko moduak ere transmititu egiten direla eta familian ere ikasi egiten direla. Eta zenbait kasutan, zenbait herritan sortu duan kezka da, gurasoek hizkuntza erabili bai, umeekin erabiltzen dutela, baina gurasoen artean ez. Orduan, zen olako hizkuntza erabilera eredua ikasten ari dira familiengatik. Eskolako lanak, bueno, eskolan eragin daiteke antolaketan, ikastetxea euskaren erabilerarako gune esanguratsu bihurtu, denon artean adostasuna eta koherentzia landuz, gero ikaslei eskaintzen digon prestakuntza erabilera egoera ugari, hori aspaldi proposatu genuen, gaitasun osoan landuz, erabiltzeko gogoa piztuz, eta erabilia izateko behar diren gizarte trebetasunak jokaera proaktibo, empatiko, asertibo horiek entrenatuz. Irakasleon garapen profesionala, jokabide koherentearen beharra, familiekin esaten genuena eskolan gauza bera. Nola ikasiko dituzte ikasleen modu naturalean hizkuntzaren jokaera proaktibo batzuk. Helduengan ere horrela ikusten baldin baditugu. Eta prestakuntza beharra trebetasunak landu ahal izateko. Normalkuntzaren kokapenaz. Asko ikasi dugu. Konturatu geha, normalkuntza ez dela nolait satelite bat ikastetxearen barnean, baizik eta uztartuta dagoela hezkuntzaren xedeen nolabait erdigunean. Azkenean, lan egiten ari gara ikaslei prestakuntza egoki bat eskaintzeko, eta horren barnean, 21. mendean, euskal ikasleek beharko duten hizkuntza prestakuntza da gure xede nagusia. Hizkuntza prestakuntza oso konplexua, eskatzen duena gaitasun eleanitza, ondo manejatzea bertako bi hizkuntzak eta neurri batean atzerriko hizkuntzak manejatzea, gaitasunaren kontzientzia garatzea ikasten jarraitu ahal izateko ikasketa prozesuaren jabe izan daitezen, eta gaitasunera lehenitzak kudeatzen jakitea. Eta hizkuntz elkarbizitzan trebatzea. Hori izango litzake, 21. mendean, euskal gizarte konplejo batean eta mundu globalizatu batean, ikasle batek beharko luken hizkuntza prestakuntza. Eta normalkuntza proiektua, horren barnean zer dire ikastetxean hartzen ditugun berme neurri batzuk, euskarazko gaitasuna garatzeko eta erabiltzeko ohitura garatzeko. Konturatu geha ere, beraz, eskolak duen xede nagusiarekin erabat uztartuta, hobekuntza planarekin oso bateragarriak, ikusten baldin baduzue, hobekuntza planaren 4 zutabe klasikoak gure normalkuntza planaren zutabekin oso bat datoz, eta aurrerago dagoen beste diapositiba batean ikusiko dituzue normalkuntzan egin daitezken ekinbideak nola kokatu daitezken eskema honen barnean, eta kurrikulunan ere oso ardaztua.
ikusten baldin badugu kurrikulunak proposatzen dituen helburu orokorrak, irakaskuntzarako helburu orokorrak, bai elkarrekin bizitzen ikastea, persona gisa garatzen ikastea eta komunikatzen ikastea, ondo uztartuta daude ikasleen gaitasuna eta erabilera helburu horietan, oinarrizko gaitasunetan, ez bakarrik hizkuntza komunikazio gaitasunarekin, baizik eta gizarterako eta herritartasunerako gaitasunarekin, euskal gizartean bizitzen ikasteko hizkuntza elkar bizitzarako irizpideak garatu behar dira, eta arloetako helburu eta edukiekin. Diapositibetan ikusiko duzue, pasako naiz azkar, baina arloekin ze loturak ikusten ditudan, ze euskarriak ikusten ditudan arloetan normalizazio lanetarako, eskolako gainerako erronkekin izan elkarbizitza plana, eskidetza plana, kultura aniztasuna, ikasketa kooperatiboak egon daitezken loturak. Eta esan daiteke momentu honetan asko ere hobetu ulertzen degula ikasleen jokabidea, gure egitekoa, eta gure lanaren eraginkorra ego izateko klabeak baditugula. Hoi bezala gaizki planifikatu dut, ohitura daukat ezagutzen dautenek badakite informazio pila bat bilatzeko eta pilatzeko. Urrengo atalazan, urrengo urtetarako ze ekinbideak eta erronkak horrik ikusten ditut, orduan PowerPointa hori izango duzue, gogoari buruz, erabilerari buruz, trebakuntzari buruz, irakasleon rolari buruz, ikasleak, bai, nik uste erronketako bada, momentu honetan sujetu aktibo eta protagonista bezala, haien prozesuaren jabe izan daitezen, haien konstientzia eta asmo aktibatzea, hausnarketa eta trebakuntza saioen bitartez. Eta jakin ikasleengan, personengan ez ezik, taldearengan eragin behar dugula, baina uste horretaz inakik hitz egingo dugula gehiago eta beto. Eta normalkuntza planaren gokapenari buruz, lehen nola uztartu zitezken, oain horietako bakoitzean zer egin ziteken. Eta bukatzeko, gogoratu, nire iritziz asko lortu dugu, asko egin dugu, baina batez ere asko ikasi dugu, gehiago lortu nahi dugu, baina oain lortu nahi dugun hori lortzeko baldintza hobeak ditugu. Hori da, eskema eta interpretazio eskemak eta fenomenoa ulertzeko eta gure lan ulertzeko prestatuago gaude. Beraz, normalkuntza proiektu honetan, abagune badaukagu, ikasitakoatik ondorioak atera eta aurrera pauso esanguratsu bat emateko. Eskerrik asko Iñaki. ¿Eh?